gaude telebista saioa grabatzen. Lehenengo eguraldia komentatuko dugu. Ondoren urtebetetzeak eta bukatzeko bebarapikon egin duguna. Eta esperimentu bat. Kaixo guztioi! Orain eguraldia komentatuko dugu. Hilabete honetan denetarik izan dugu, denetarik baina eguraldi kaskarra. Euria, hotza, haizea eta aste honetan minimoak joango dira igotzen. Eguzkia izango du eta temperatura epela izango dira. Jarraian urtebetetzeak komentatuko ditugu. Lehenengo HH-koek eta ondoren LH-koek. HH 3 urte. Ben ziana otsailaren 8an eta Mambitz 12an. HH 4 Aron otsaila 11. HH 4 urte. Ben Abeli eta 24an eta Antonio 27an. HH 5 urte zen Iban 19an eta Lucian 27an. LH-koen txanda. LH batan Mikailo 8an eta Alain 22an. LH bat ben Alaia 19an. LH bian Luken 11an eta 12an Nikolas eta Samir. LH bi ben Edrian 13an. LH 3an Oian 22an. LH 3 ben Dara Sofia 3an. Isabela 4an Tobias 9an. LH 4an June otsailaren 17an. LH 5an Sara 18an eta Aimane 22an. LH 5 ben Irune 2an. LH 6 ben Jose Luis 16an. Orain azalduko dugu bebarapikon egin duguna. Lehenengo blokean guk egindako eskulan bat ekarri dugu gelara eta azaldu dugu euskaraz. Denok parte hartu dugu eta primeran pasatu dugu hainbat beste paperezko animalia, txotxongilloa, baita telebista bat erazeldu ditugu. Bukatzeko lehenengo blokean toleseten arrain bat egin dugu. Bigarren blokean etxean jolasten zuten jolas bat azalduko dugu. Ingurunen animalia ikasten ari gara eta esperimentua egin ditugu. Orain azaldu dugu guk egin dugu esperimentu bat. Behar da animalien baten marrazkia, argizaria eta ura. Lehenengo marrazkia margosten duzu argizaria, baina dena margostu behar da. Gero ura botatzen duzu spray batekin. Eta hau sorpresa, margotu duzuna ez da bustitzen. Asko gustatu zaigu esperimentu hau. Hurrengo arte, agur!